Badaude ezer esaten ez duten hitzak eta dena esaten duten isiluneak. Hegoak ebaki nizkion txoriari, baina korrikan alde egin zuen. Amets politenera heltzen pausu guztiak hartzen nituen bihotzetik eta kontrabandoz pasatzen nizkien lagunei. Esaten dute mutilek ez dutela negar egiten. Orduan, ez naiz mutila? Irribarrea lapurtu zieten ume askori, ordainetan arma bat emanez. Ur zipriztinekin jolasean nenbilen, baina olatua heldu zenerako jada urperatua nintzen. Arnasa hartzeko saiakeran ito nintzen. Neska batek kalabazak ematen badizkizu, egin ezazu kalabaza purea. Zure begietan gauza ederra ikusten dut, ni. Limoi erdia, laranja erdia, bakoitza beste erdiaren bila zebilen. Nik berriz argi neukan ni ongi osoa eta gozoa nintzela. Bazen euskaraz hitz egiten zuen mutua, euskaraz entzuten zuen gorra, beste hizkuntza batean mintzo zen hiztuna. Itsuak ez zuen ezer ulertzen. Eguzkiak gogor jotzen zuen. Aterki gabe atera zen kalera. Euria hasi zen bat-batean. Euriaren azpian dantzatzen ikasi zuen. Denetariko pertsonaia, maskara eta gidoi prestatuak teloiaz bestaldean. Antzerkiaz asperturik, logelako leihoa itxi zuen. Izerditan hasi zen eta eztarrian korapilo handi bat sortu zitzaion. Zorabiatzear zegoela laino artean ikusi zuen. Gripea zen. Ez zuen ulertzen zergatik neurtu behar ote zen bizitza ordu, egun edo urtetan. Nahiago zuen usain, begirada edota doinuz neurtu. Beraien arteko harremanak etorkizunik ez zuela ikusi eta banatzea erabaki zuten organikoak eta errefusak. Esne mamitan bizi nahi zuen, baina alergia zion laktosari. Bakardadeari beldurra diot, esan zion bere itzalari. Nik iluntasunari, erantzun zion hark. Bitxia badirudi ere, ideia hoberenak lo aurretik izaten zituen, justu bonbilla itzali eta gero. Miope lotiak ohetik jaiki, espraia astindu, besoa altxatu eta besapean barreiatu zuen bizarretarako bitsa. Berandu iritsi zen lanera. Eta bukatu zen Euskararen eguna. Pozik oheratu arren, ez zuen atsedenik hartzerik izan. Erderazko amesgaiztoetan blai esnatu zen. Gauero elkarren ondoan jesartzen ziren ohean. Ipuin bat aukeratzen zuten, irakurri, eta hitz jarioa hasi ahala, ametsak borbor.